Kaixo guztioi, egunon eta ongi etorri euskara eta feminismoa bidelagun jardunaldiaren 3. mahai-inguru honetara. Amelia Barkin zen gaurko hitzordua aurkeztekoa, baina ondo ezik dago eta niri egokitu zait bere ordezko lana egitea, beraz, parean duzunarekin konformatu beharko eta Ameliari hemendik besarkada bat bidaliko diogu. Dakizuen bezala, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburuordetzak, emakundek eta hizkuntza eta generoa batzordeak elkarlanean antolatutako jardunaldi honen 3. astean sartu gara. Oso pozik daude antolatzaileak, oso arrakastatsuak eta interesgarriak izaten ari direlako mahai-inguru guztiak. Izena emandakoak guztira 560 bada zerbait, eta aurreko 2 mahai-inguruetan bezala, datozenetan izango ditugun hizlariak ere maila altukoak eta zeresan handia dutenak dira. Orain arte, lehen 2 mahai-inguruetan hizkuntza eta generoaren gurutzaketaren inguruan hitz egin dugu, eta gaurko saio honetan bestelako menderakuntzak hizkuntza eta generoarekin nola gurutzatzen diren landu nahi dugu. Jatorriarekin lotutako diskriminazioa, klase arrakala edota arrazismoa esaterako. Aurrekoetan bezala orain hasi eta 11:30 bitarte iraungo du ekimenak, gehiegi luzatzen ez bagara behintzat, gure zeregina hori ziurtatzea izango da, eta jakin dezazuen ordu bete iraungo duela hitzaldi edo mahai-inguru berak, eta horretarako eskatuko dizuegu orain dituzuen bezala, bai mikroa eta kamera itzalita mantentzea, eta gero jakin bukaeran bai izango dugula 20 minutuko tartea galdera erantzunetarako. Galderak idatziz egin ahal izango dituzue, txatetik eta horiek guk jasoko ditugu eta helaraziko dizkiegu hizlariei erantzun ditzaten. Eta jakin baita ere hitzaldiak irauten duen tartean, ordubeteko tarte horretan, txata ere erabili dezakezuela, galderak edo iruzkinak bertan aipatzeko, baina bai eskatuko dizuegu bakoitzari iruzkin edo galdera bat edo gehienez 2 egitea, ondoren hitzaldiaren ondoren guztiak aipatzeko tartea eta aukera izan dezagon. Gure gaurko gonbidatuak honako hauek dira, batetik Palmira Dual Jimenez daukagu, 23 urte ditu eta Irunen jaio eta bizi da, feminista eta ijitoa, 5 anai arrebatatik, 4. da bera eta bizitzarako erreferente onena bere ama izan dela uste du. Lelo bat aukeratu beharko balu, hauxe berea. Estereotipo izeneko aurkariaren aurka borrokatzen dut. Igual eskatuko dizugu, Palmira, aktibatzea mikrofono horrela ikus dezagun zure aktibatuta daukat. irudia. Ados, bale, hortxe, Palmira, Kaixo. primeran. Prestakuntza profesionala, marketingaren eta salmentaren munduan oinarritzen da, Palmiraren prestakuntza, baina batez ere bitartekari sozial eta aktivista izateko prestakuntza du jasota. Emakume ijitoen ahotsa entzunarazi dadin, eta gizarteko guztietan parte har dezaten eta onar daitezen lortzeko etengabeko borrokan dabil. Gipuzkoako emakume ijitoen elkartean lan egiten du, eta honek aukera eman dio emakume ijitoen beharrak entzuteko, eta baita hainbat plataformetan nazio eta nazioarteko bozeramale izateko ere. Eskerrik asko, Palmira. Zuri. Bigarren gonbidatua, Leokadia Gueri, eta 22 urteko emakume migratua da bera, Ginea Ekuatorialen jaioa eta Gasteizen bizi dena, ikusteko aukera daukagun, zure irudia, Leokadia. Bere burua emakume arrazializatua, feminista eta antiarrazista bezala definitzen du, gizarteratze zikloko ikasketak egiten ari da, eta bestetik Euskal Herriko emakume migratu eta arrazializatuen sareko kidea da, baita Euskal Herriko mugimendu antiarrazistako, Zena Euskadiko eta Gasteizko kolektibo beltza panafrikanistako kidea ere. Eskerrik asko, Leokadia. Eta 3. Tarana Karin, emakume migratua, emakumeen eskubideen alde eta arrazakeriaren aurka borrokan ari den Euskal Herritarra, bezala definitzen du bere burua, zuzenbideko ikasketak eginak ditu, Azerbaijanen jaioa eta Hernialden bizi dena. Eta gure 3 gonbidatuak aurkeztuta, hasiera emango diogu hitzaldi edo mahai-inguruari, eta horretarako lehen galdera egingo dizuet, horretarako mikrofonoak piztu behar dituzue 3, bai Tarana, bai Leokadia eta bai Palmira. Eta hasteko galdetuko dizuegu zein da zuen
Ibilbide linguistikoa, hori jakin nahiko genuke. Alegia, zeintzuk diren zuen lehen hizkuntza edo hizkuntzak, eta zeintzuk ikasi eta erabili dituzuen ondoren. Baita non eta noiz erabiltzen duten haietako bakoitza ere. Esan bezala, zuen ibilbide linguistikoa azaltzea eskatuko dizuegu. Kaixo, egun guztioi, nire ibilbide linguistikoa da, alde batetik, nire ama hizkuntza fan da, eta bezaletik ere gaztelania da nire ama hizkuntza. Orduan, hizkuntza bi horiekin, jaio naizenetik, etxean erabili izan dut nire familiarekin, bai fan, bai erdera, eta bat etxean erabiltzen den hizkuntza izan da, eta bestea bai etxean, eta gero bai eskolan garatu dudan hizkuntza. Ni txikitatik bi hizkuntzetan hasi nintzen, nire ama hizkuntza Azerbaiana azeri dela eta rusiarraz ere hitz egiten ginuen, ikasketa guztiak rusiarraz beraz egin da ditut. Eta gero bizitzan zehar, beste hizkuntza pare bat ere ikasi behar nituen, eta Euskal Herria iristikoan bertako bi hizkuntza ere ikasi nuen, ez? Nire arlo nahiko pribatuan, nire hizkuntzak ama hizkuntzak joten da, gero kanpoan eta lan munduan eta lagun artean erabiltzen dut bakoitza dakiena, ez? Erdera, euskera eta ingelesa ere batzutan sartzen da. Horregatik esan nahi dut, nire eguneko bizitzan hizkuntza batzuk badaude eta nahiko gainera erabilgarriak, ez? Erabiltzen ditut iaia arlo guztietan. Nik, hijitu herriaren hizkuntza, erromanesa deitzen da, baina historiaren zehar pragmatika asko eduki genituen gure kontran, eta erromanesa azkenean galdu egin dugu. Egia da, orain dela 600 urte hemen iritsi ginela, eta kalo deitzen den hizkuntza hitz egiten dugu, dela gaztelera, gehi erromanez hori galdu genuenean, pixka bat fusio bat egin genuen, gero nire ama hizkuntza gaztelera da, eta txikietatik hitz egiten dut hizkuntza euskera da. Hemen jaiota azkenean laneetan eta eskolan hori ikasi dut. Horrekin lotuta hain zuzen, euskerarekin lotuta hurrengo galdera egin nahi dizeguna da, nola egin zareten zuek euskaldun, nola gertatu den edo zein arrazoi egon diren horretarako euskaldun izateko? Nire kasuan egin nahi euskalduna, migrazio prozesu batengatik, ona etorri naizenean, Euskal Herria etorri naizenean 8 urterekin, bereduko ikastetxe batean sartu ninduten, eta han derrigorrez hizkuntza ikasi behar izan nuen, prozesu horretan laguntza klase batzuk hartu nituen, baina nolabait hori zen neukan aukera bakarra nire ikasketak aurrera eramateko, orduan handik etorri da ez. Nire kasuan, onia iritsen nintzenean, hemen bi hizkuntza zegoela ez nekien, bakarrik erdera, ez, pentsatzen nuen zegoela, orduan hasi nintzen erdera ikasten, eta parian hilabete batzuk ondoren euskerakin hasi nintzen, behintzat esaldi batzuk eta hitz batzuk, eta kalian hasi nintzen, hori gutxinaka hori erabiltzen. Baina gero jarri behar nuen pixkat nahiko serio gai honekin, eta ikasi nuen euskaltegi baten, urte baten zehar ikasketak egin nuen, eta gero noski kalian erabiltzen eta asko ere ikasten da, ezta.
Eta handik hasi ziren nire euskerako ikasketak eta erabilera. Bueno, nik hemen jaio naiz, azkenean nire familia guztia irundarra da, Donostialdean ere jaio dira, nire aita, ama, aiton amonak, orduan nolabait hemengoa naiz. Eta euskaraz hitz egiterakoan egia da, azkenean nire ama hizkuntza gaztelera da, eta ez zait ateratzen hain fluidoa, eta horregaitik euskarako klaseetan txikia izanik beti errefortzu bat izan behar dut, baina, bueno, orain manejatzerakoan desberdina da. Azkenean, hemengo harremanetan, ere bai batzuetan nire lagunekin, hitzak euskaraz egiten ditugu, eta horrela egin naiz euskalduna. Hemen jaiota azkenean. Euskaldunak, nola ez? Zer da zuentzat euskaldun izatea? Galdera hori ezinbestean egin beharra segidan hirukote. Bueno, euskaldun hitza nire ikuspuntutik nahiko pisu gehiago dauka, hizkuntza baino gehiago. Orduan, ni euskera dakien pertsona naiz izaten dut. Beste hizkuntzak bezala euskera badakit. Noski, euskera jakin ondoren, Euskal Herrin nolabait zure bizitza aldatzen da, ez? Ate batzuk irikitzen dira, lehen ez hain irikita izan zirenak, ez? Beste arlotara zarrerak edukitzen dituzu, arlo kulturala, arlo soziala, ala politikoa ere bai, zerbait, ez? Behintzat, sudurra sartzeko bidea edukitzen duzu. Gero hori ze ondorio ekartzen du, hori abesti gaia izango da. Baina euskalduna, euskera jakiteak, euskal gizartean aldaketa batzuk hori, positiboak ekartzen dizkizu. Hori behintzat nire mundu laboralan adibidez, nabaritzen dut, ez? Euskera jakin ondoren, agian aukera batzuk, ez? Eukitzen dituzu. Euskaldun izatea, zuek, Leokadia, Palmira, zer da zuentzat? Niretzat, sozietate nagusiaren inklusio hori gertatzerakoan, azkenean nik hijitua izanik, beti beste kultura, beste kostumbre batzuk dituzu, ez? Baina fusio hori gertatu da nire kasuan, zeren sozietate nagusiaren inklusio hori gertatu da. Osea, ni jarri dut nire partez, eta beste guztiak ere jarri duten nire beraien partez, nik ongi sentitzeko euskaldun izanez, eta azkenean sentimendu bat da, basea da euskara jakitea, baina ere bai ospakizun guztiaren parte hartzea. Bai. Eta, nire kasuan, Taranak esan duen bezala, alde batetik euskalduna izatea da, nik jartzen dut basea edo fokoa hizkuntzan, ez? Euskara erabiltzen duen pertsona euskalduna da niretzat. Baina beste aldetik, aurkitzen dut, euskaldun figura hori modu batean izan behar dena, adibidez, pertsona euskaldun batean pentsatzen dugunean, pentsatzen dugu pertsona txuri batean, pentsatzen dugu janskera batean, edo ohitura batzuk. Zerbait, elementu batzuk, ez? Elementu kulturalak eta beste elementuak. Orduan, nik nire burua ikusten dut euskaldun bezala, baino bestek ez naute horrela ikusten, ez? Ez nahizelako sartzen filtro edo mole horretan. Ni egoera honetan esango nuke, ni behintzat nire burua Euskal Herritarra zedikitzen naiz. Bertak gizarteen parte naizelako, saiatzen ari naiz, ez? Parte hartzen gizarte honetan eta parte naiz. Batzuk onartu ala ez. Baina Euskalduna izatea Leokadiarekin ados dauka
molde batzuk, eta ni ez naiz hortan sartzen, eta ez dut saiatuko ez da hori sartzen. Euskara jakingo dut, euskal herritarra izaten bitarten, ez? Bai, azkenean nik nabaritu dut inklusio hori, zuk pertsonalki, ni Palmira dual pertsonalki, azkenean independientea zarenetik, zeren zuk altzara atera etxetik, eta zure lagunak zeinek dira. Ez, orduan nik nire amarekin joaten nintzanean erosketak egitera, ez dakit, paseotxo bat ematerakoan azkenean nire kultura segitzen dut. Baina harremanetan jarri baldin naiz, ja nik hasi naizenean, hori txoke bat dago hor kulturalki eta esaten duzu, bale, orain, hau egingo dut, zeren hemengo jendearekin nago, baina nire etxean, azkenean, kostata, baina nik uste dut, hori, nik ere bai hemengo sentimendua daukat. Pixka baldotuta, euskalduntasun hori aipatuko dugu aurrerago baita ere, baina euskara ikastearekin lotuta, tarana aipatu dituzuzu, erraztasunak ematen dituela euskara jakiteak, euskaraz egiteak, zailtasunak ere mahai gainean jarri nahiko genituzke. Ze zailtasunak izan dituzu euskara ikasteko, erabiltzeko, edo erraztasunak aipatu nahi dituzu, erraztasunik eduki duzue, zertan bi aldeak aipatzea nahiko genuke, euskara ikasterako garaian, hori bai. Ni adibidez, aipatuko nuke, ni kanpotarra bezala, euskara ikasteko ni erdera ikasi behar nun. Ez dago erraztasunik zuzen, azteko harrera ez da ematen euskeraz, honi iritsi garen hoi. Harrera beti erderaz dago, leku guztietan, helduei behintzat. Txikiak bai, eskolatik ikasten dira eta handik dikoa behar prozesua. Baina gurasoei ala helduei harrera erderaz egiten da. Eta ni ikasi behar nun, eta gainera ondo ulertu behar nun erdera, ondo ikasteko gero gramatikalki eta dana euskera ikasteko, ez? Gero familia egitu ondoren, ordutegi aldetikan, antolatu behar dezu. Lana baldin bakazu, ez dago lekurik, euskaltegiko, euskal ikasteko lekuak, ez? Zatik egin behar dezu, pixkaten, eta hori moteltzen da prozesua. Gero, azterketa, ez dakit, ni hori gehitzen dut pixkat negozio moduan, azterketa bat, lehenengo baiai, ez dakit, bigarrena, gero ega, gero ez dakit zer, bertako hizkuntza da, eta ez horrelako topoak kontuan hartu behar dira, ez da hizkuntza kanpotarra, atzeritarra, bertakoa da, eta aldun errexago jarri behar, ez? India zaiatzen badira, gainera, nik egindako adibidez kanpotar bezala, nire pertsona izango dut, baina ni bezala kanpotar asko daude, nik egindako esfortzu euskara ikasteko ez da bertako pertsona egiten duen esfortzu nantzekoa. Hemen jaiotako eta berrogei urte bizi diren pertsona, ni baino gehiago erraztasuna aukiko du, jakingo du zerbait ni baino gehiago, hori ez da baloratzen, ez? Guztiak jartzen dira mahai baten baloratzeko garaian, ez? Azterketak hitz egiten dut. Esan nahi dut prozesuan zailtasun horiek badaude, eta gainera zuk kanpotarrazia ekonomiko aldetik beti lanien egon behar zia. Lanik gabe ezin dugu existitu, ezta? Eta orduan lanaekin prozesu guzti horiek nolabait puzle bezala inkajatzeko, sartzeko oso zaila izaten da. Eta horregatik uste dut kanpotar askok ez dira ez da zaiatzen hortan juten, ez? Bakarrik bere bizitza erderaz egiten dute eta jarraitzen dira. Hori zaitasun aldetik ikusi dut, prozesu hauek, eta gainera dana dirua kostatzen da, eta ez da diru gutxi. Hori ere bai, alde ekonomikoa, ere bai pixua dauka. Erraztasuna prozesu honetan, ikasketa kanpotik, ni adibidez, Tolosaldian bizi naizenez, lagunak, inguruk asko laguntzen dit, aurrea egiteko hiztegi aldetikan, hizketa dana ez, ikasteko garaian, adibidez Donostialdean ez nuen hori eduki,
baina Tolosaldean errestasun kalean, gero eskola aldetik guraso bezala ere bai errestasunak bazeuden niretzako nireekin erabiltzen zuten ni hasieran ondo ulertzeko moduan, ez? Han inguruan dauden euskaldun horiek, baina euskaldun bertako euskaldunak, lagundu ziaten aurre egiteko, gainera animatzen, behek pozik jartzen ziren nik nire euskara ikusteko garaian. Adibidez, emakume A eta hijitu A jartzen baldin badugu gure motxilan, harri asko dauzkagu, ez? Eta harri horietatik lana eukitzerakoan, baina ez dizute hartzen batzuetan, ez? Zeren azkenean, hijitua izanik batzuetan ez dute konfidantza zutaz, edo zertarako ez du balio hemengo lan egiteko, baina ja euskaraz ez baldin badezu hitz egiten edo ulertzen beste harri bat sartzen dezu motxilo horretan, eta hori arazo bat da. Arazo bat da, zeren azkenean ikusten dugu emakumea izanik baina ez daukagu erresa bizitzan, baina hijitua eta euskaraz ez baldin badegu hitz egiten, gauz horiek jartzen dira itxusiago. Eta niri eman didana da, positiboki nunbaiten sentitzen naiz parte hartzen dut hemengo herrian, nik privilegiatu bat naiz emakume hijituaren artean. Zergaitik, zeren azkenean euskara ulertzen dut, euskara hitz egiten dut, eta hori lana edo leku batera juterakoan, soy más aceptada, ez? Horrela esateagaitik. Bai, nire kasuan, zailtasunak eta erraztasunak aipatuko ditut. Zailtasunen aldetik, alde batetik, ikasteko garai horretan batean ikasi behar duzula eta etxean ez daukazula laguntza hori, ez, adibidez, etxekoek ezin izan zidaten lagundu etxerako lanak egiterakoan, edo klasiko gauzak egiterakoan, edo momentu hori notak ematerakoan ere, azaldu behar zenuen, itzuli behar zenuen, ez, nolabait zailtasunak agertu ziren momentu horretan, beste aldetik zailtasunak ziren ikasteko nire ingurunea erderazkoa zela, ez nuela erabiltzen, beste klasetik kanpo ez nuela erabiltzen, eta nire inguruak ez zuela erabiltzen. Eta, bai ikusten nuen ere euskara klaseko gauza bat bezala, ez? Osea, zen klasetik kanpo ez zuen ezer jakin nahi, horretaz, zen ez hitz egin euskaraz ez gaudela klasean, niretzat zen klaseko gauza bat, lotzen nuen zuzen ikasketekin. Eta erraztasunen aldetik, hori hauek izan dira ni izan dituan zailtasunak, baina kolektibo bezala, emakume migratu bezala, kideek aipatu duten bezala, beste zailtasunak ditugu gure lehentasunak eta gure beharrak eta gure lehentasunak besteak direla, ez? Migrazio prozesu batean bagaude, alde batetik gure migrazioko doluarekin gatoz, ze batzuk, arazoi desberdinengatik migratzen dugu, baina kasu asko daude, orduan prozesu batean zaude, leku berri bat aigatzen zara esan duten bezala, eta ikasi erraza ikasteko den hizkuntza gaztelania da, ze da behar duzuna base bezala besteekin komunikatzeko eta hori. Eta, klaro, zer gertatzen da, gu emakume migratuak gauden sektoreetan eta gauden prekarietate horretan sartuta adibidez ez ditugula aukerak ez denboraz, ez dakizen bat ordu egin behar baduz lan, ez dakizen bat lekutan, ez dakiz zer,
nire lehentasuna ezinezkoa da euskara izatea. Eta etxe batean interna bezala lan egiten banago, eta nire jabeek ez dakit nola esan, ez badiate kontratu bat egiten, pues, ez zaie importatuko ni euskara jakitea edo ez, osea, nire egoerak baldintzatzen du nolabait. Erraztasunak ikusten ditudanak formakuntzaren aldetik ate gehiago izan ahal ditut, eta lan aukerak ere argiak, ze euskarak azken batean egiten duena da murrizte aukerak. Euskara ez badakizu, ezin duzu arlo publikoetan edo arlo askotan lan egin, ez da gazu aukera hori, hemendik izan da, eta kanpotar izan da askoz gehiago, euskal, Taranak esan duen bezala, ez euskal gizartean parte hartzeko zailtasunak dituzu, ze ikusten duzu, ez duzula sentitzen zure lekua dela, ez? Lotzen dugu ere euskalduna izatearekin nola adibidez, joaten banaiz leku batzuetara eta kartel guztiak euskaraz badaude eta giroa eta hizkuntza barrera bat da niretzat, ez naiz parte hartuko leku horietan eta ez naiz leku hangoa sentituko, ez. Eta erraztasuna izan da leku eta espazio konkretu batzuetan egoteko aukera izatea. Palmirak esan duen bezala, ni naiz privilegiatu bat, ze egon naiz eta egoten naiz espazio batzuetan hizkuntzagatik jende asko, ni bezalako jende asko kanpoan geratzen dela, herri mugimenduan adibidez edo horrelako mugimenduetan non edo ez dakit nola esan, leku berezi batzuetan egoteko aukera izan dudala. A ber, itzuten da. Agien pixkat leukadia esantakoa pixkat atxikituko diot zerbait, ez? Baina nik esango nuke euskera izatiak era realizatu izan ondoren, euskera jakiteak ez duena esan leku guztietan, erabaki hartzen duen lekutan hitza daukagula. Gu bakarrik gure iritsia eman dezakegu, eta kaso egingo duten ala ez, iritsi honei hori da beste gaia, ez? Egonda daukat, esperientzia, ez, nirea pertsonala daukat gai honetan, horregatik esan nahi dut, euskera jakiteak ez du askotan asko aldatzen. Daukagu rasismo instituzionala eta abar, gure talde razializatuengan, horregatik gure iritsiak mahai gainean jartzeko askoz gehiago egon behar gea, eta gainera instituzioak ere bai bere ikuspuntuak irikiago eduki behar dute eta aldatu behar dute gizartea aldatzen den bezala. Horregatik euskera irekitzen du ateak, baina bakarrikan espektadore moduan egoteko, baina erabakitzeko oraindik tamalez ez. Bai, hori da, egia da, eta zalantzan jartzen... Politiko arloan behintzat ikusita daukat eta badakit, eta bakardade hori asko sentitzen da, han zaudenean zure iritsia, baina ez da zure iritsia, zu kolektiboki juten zea, ez? Nire kasutan emakume musulmana bezala eta razializatuen minorian bezala juten naizenean askotan bakarrik entzuten dute, eta han bukatzen da gaia. Bai, argi dago ez garela ongi etorriak leku horietan, eta gaudenean beti daudela begiradak, beti daude galderak, zegaitik gauden han justifikatu behar dugun, bale, nolabait hori esan duzuna, ez? Gaude, baina... Hori bizita daukat, baina hori aldatzeko, uste gu kolektiboki, lan, Euskal Herritar nolabait berriak, razializatutak, ezberdinak, ez molde, Euskaldun molde honetik kanpoan geratzen guztiok, nolabait hau aldatu behar dugu, eta ez da bakarrik euskera honen giltza, ez? Beste gauzak ere aldatu behar dira. Bai, eta gaudenean, gaude anistasun tokea emateko, ez gaude benetan nahi dutelako guegotea. Migrazio departamentuak beti gure gaiak eramaten du, ez? Gaia emakumen gaia izan arren, ni migrazio departamentutik beti gudiatuta nago kolektibo bezala. Eta ez da hori. Emakumea naiz, gizarte honen parte naiz, eta hori izan nahi du, berdintasun maila, emakumen gaia eramaten du maila, eramaten behar ditu, ez, gure gaiak. Emakume musulmanak, beltzak, latinoak, refuxiatuak, denetik daukagu, ez, gizarte honetan. Baina anistasun hori bakarrik gizartean kalean ikusten da. Eta eraikundetan
bueno, nonbait, zerbait, esaldi pare bat, hori bai, baina gehiago ez. Horregatik, ez da bakarrik euskera, ez, oztopo bezala gai honetan. Euskera ere bai ikasi dugu, baina erabakitzeko momentua ez da iritsi. Ados, ideia horrekin pixka bat lotuta eta erakundeetan, azken aipamenak egin duzu erakundeetan, gune instituzionaletan, akaso eremua pixka bat zabalduaz ere, bestelako eremu sozialetan, edo parte hartzen duzue ekimen askotan, plataforma, talde, kolektibo desberdinetan, hoietan, edo kalean, edo ikastetxe inguruan, edo guraso elkarte, edo dena delakoetan, nola sentitzen zarete zuek beste euskaldun hoien artean, nolako tratua jasotzen duzue, zein harreman izan duzue, eta horrek nola eragin du zuek euskararekin duzuen harreman horretan, nolakoa izan da eragin hori? Adibidez, nire harreman berrietan, beti izan da ikasketako eremuan, eta ni lehen da bezi egiten dudana da, nik ez dut esaten, kaixo, Palmira Dual naiz eta emakume hijitu bat naiz. Zeren azkenean, egongo dira hainbeste galdera nire bizitzaren kontuan, batzuetan zuk esaten duzu, ni pertsona bat naiz, zuk bezalakoa, eta zergaitik, sentitzen naiz pizkat como un bicho raro, eta esaten dizute, ez? Ai, es que zuk no pareces gitana. Hori, nik zer, me lo tengo que tomar como un cumplido, edo zer gertatzen da hemen, ez? Zergaitik. Hemen nagoelako ikasten eta horrelako, ezakit, mobidetan. Eta azkenean, hori ekartzen dizu nik esaten dudana, ez? Nik ez naiz presentatzen hijitu bezala, eta ja ezagutzerakoan, azkenean elkarrizketa batzuetan beti ateratzen da, kulturalki izen naiz, zeren azkenean nire azalaren kolorearen gatik beti esaten didate, ez? Hori gertatu ezkero, normaltasun batekin tratatzen didate. Baina beti daude galdera horiek zure bizitzaren kontuan eta, ostras, nik ez dizut galdetzen zer egingo dezu, nola eskonduko zara, norekin eskonduko zaren edo horrelako gauzak, ez? Eta azkenean gaude en un nivel de querer saber, jakitea zer, zuk hijitua zara, hemengoa zara, baina ez dezu kunplitzen zure kulturako raizek edo horrelako gauzak. Eta batzuetan, ongi sentitzen naiz, baina nire txikietako lagunekin. Zeren horiek badakite nire bizitza, badakite nik nola naizen, baina gero plaza batean gaudenean, hainbeste jendearekin batzuetan sentitzen naiz hori. Nik bizi naiz, nik jaio naiz hemen zuk bezala, nik euskara dakit eta ikasi dut euskara zuk bezala, baina nik sentitu behar naiz, como que no soy de aquí. Ulertzen, batzuetan ongi eta beste batzuetan gaizki horregaitik sentitzen naiz. Nire kasuetan, entzuten da ez da? Askotan zapiakin ikusita lehenengo hitza etortzen da erderaz. Batzutan ni jarraitzen dute euskeraz, biak jarraitzen dute erderaz. Ez dakit hori, eta zuk izan dakuen, Palmirak, zuk izan dakuen ekin lotuta, ez duzu ematen hijitua bezala, ezke hori izan nahi dura estereotipo batzuk daukate, sartuta eta han barneratuta, kostatzen zaioelako nire euskerakin ateratzea, ez? Denbora behar dute, estereotipo hori apurtzea, ez? Zapia duen emakume batek nola euskeraz egiten du, eta hain ondo ikasi duzu, ze meritua daukazuela, ez? Eta merituari izateko, ni pentsatzen dut, agian pentsatuko dute guk ezin dugu ikasi, ez daukagu gaitasun horik, ez? Hizkuntza bat ikastea. Hemen bizi den pertsona bat txinatarraz hitz egiten du,
hemen ikasten du, ez dakit eskola baten, ingelesez ikasten du, eta oso ondo hitz egiten du, eta ni hemen Euskaldunen artean bizi, eta ezin dut euskera ikasi, hori ez duena izan euskera zaila dela, edo zen hizkuntza bezala ikasi dezakegu, nahi badugu, lehenengoa da nahia, gero ja, ez, jarrera, hori ikasi dezakegu, ez, lehenengo aritzen diela, ez, askok, ikusita, entzunda, gero, bueno, nire inguruan ja jende ohituta daude, lagun batzuk ditut bakarrik euskeraz egiten dugu, beti ez, da betiko ohitura, eta normaltasuna ekin hartzen dute, baina nire arlotik, nire ingurutik, kanpoan ateratzen bazia, beti aritzeko da. Gainera nire seme-alabei ere galdetzen diote, ia hemen zenbat urte daramazkiten hemen, ama ikusita. Ama gabe, bertako edozein ume bezala ikusten dute, bai? Baina ama bere ondoan baldin bago, eta behaek hemen jaiutakoak dira. Eta galdera horiek, uste dizagertu behar dira, estereotipoak ere dizagertu behar dira, ez, edozein pertsona ikas dezake euskera, beste gauza da bera biharra bat dun, nahi dun, eta hori gauz personalak dira erabakitzeko. Horregatik, gauzoiek jun behar dira aldatzen. Baina orokorrean, nire ingurun eta ni Euskaldunen artean nahiko ondo, eta euskaraekin beti ez, harreman onak sortzen dira. Bai. Aipatzen dituzuen deserosotasun horiek ez dakit eragina izan duten zuek euskara erabiltzerako garaian, eraman zaituzten erabaki bat hartzera, edo adibidez euskara ez erabiltzea gune batzuetan, edo ez dakit zer nolako harremana hori jakineko genuke deserosatasun horiek, edo gaizki zuen lekua edo zuen izatea ez errespetatze horrek eragin duen euskararen erabileran edo euskararekiko jarreran diskriminazio hitza ere Leokadia okerrez banaiz erabili duzu aurrez, pixka bat gustatuko litzaiguke zuen ikuspegia horretan pixka bat sakontzea. Aurreko galderari erantzun da alde batetik, esatea, aipatu duten bezala, estereotipoen kontua, ze ikusten zaituzte, eta handik aurre eraikitzen dute zu izan behar zaren pertsona hori, eta haien buruan daukate hori, eta handik ezin zera atera, ez? Eta nik ikusten duana da, ni eta nire beste lagun beltz edo migratuen arteko desberdintasuna, euskaldunak ez direna, da nola tratatzen gaituen gizarte honek. Osea, banatzen ditut, migratu motak, hau onargarriagoa da, euskaraz hitz egiten du, gizarteratuta dago, behitu, baina euskaraz hitz egiten ez baduzu edo beste lekuko azento bat baduzu, ni eta beste pertsona horren arteko desberdintasun izugarrizkoa da. Orduan, hori eta esan dutena, ez? Eta gero, beti, euskaraz erderaz hitz egiten didate, naiz eta hori esan dutena, naiz eta euskaraz jarraitu, erderaz jarraitu, eta hitz egiten duzunean, jaz nahi joango euskararekin, erdearekin ere, harritzen direla izugarri, ze ondo hitz egiten duzu, eta ez dakiz. Eta adibidez, klaro, ikusten badu euskalduna den pertsona bat, baina gurasoak ez direla euskaldunak, baina ez dakit, Malagakoak direnak, eta nire artean esan nahi dut. Alde batetik daukagu, euskaldun bat gurasoak Malagan jaiotakoak, eta ni, eta nire gurasoak beste lekuan jaiotakoak, baina beltzak direnak. Pertsona horrekin ez diote galdetuko nongoak diren haien gurasoak, eta ez dutela zalantzan jarriko euskalduna den edo ez, onartuko dute, ze daukatela eraikita euskalduna izan behar dela txuria delako. Eta nire kasuan, beti egongo da zalantza, beti izango naiz kanpokoa, beti egongo da galdera hori eta nongoa, baina nola eta zer, baina hori, eta hori, euskalduna pasea, zailagoa izatea da, eta hori, token bat naiz, deituko dugu, edo, ze majoa, euskaraz hitz egiten du, ze majoa, edo euskaraz hitz egiten du, ze ondo, eta beste jarrera bat izaten dute nirengat. Orduan alde batetik, edo, ez dakit, erakunde publiko batera joaterakoan, tratua,
eta dena, eta espero dutena niregan desberdina da. Eta galetu duzun galdera, hurrengo galdera ez dugu gogoratzen. Nik lotzen dut, Barkatu bai mikroa itzalita nuen, bai orain entzuteko guztiek entzun ahal izan dezaten. Bai, euskara ongizatea versus euskara diskriminazioa horrek zer iradokitzen dizuen jakineko genuke. adibidez, militantze espazioan mugitzen naizela, beti adibidez gertatu zen ekainaren 28-rako manifestaldian, dela mundu guztiarentzat, ez dela bakarrik euskaldun ez heteronormatiboentzako manifestaldia, adibidez kasu horietan kartela, eta horrelako gauzetan, kartela bakarrik euskara jartzea, horrek zer esan nahi du, publiko konkretu batera zuzenduta doala. Eta Gasteizen nik ezagutzen ditut jende ez heteronormatibo, ez dela txuri arrazalizatu dena pilo bat, interesatu duela gai horietan, eta ezin izan duela espazio horietan egon, ez deialdia ez dagoelako haiengan zuzenduta. Eta egiten dutena da, lotzea euskara eta militantzia eta horrelako gauzak, eta handik kanpo bazaude, euskaraz baduzu hitz egiten, ematen dute, ez zaizula interesatzen beste borroka batzuk, ez dituzula beste ideia batzuk, eta asko lotzen da horrekin. Eta orduan, horrelako espazioak eta horrelako ekintzak egiterakoan jartzea bakarrik euskara, supuestamente mundu guztiari zuzenduta baldin badago, ez dut esaten ekintza konkretu bat hizkuntza landuko dena, baizik zerbait irekia edo ez dakit, martxoak 8an adibidez, egiten baldin badugu deialdia bakarrik euskaraz, emakume, migratua emakume, asko, mota askotariko emakumeak kanpoan geratzen dira. Eta ez da sartu behar ditugulako eta onartu, inkluitu behar ditugulako, baizik eta kontuan izan, eta haiekin lan egin eta kontuan izan, eta ezakit, nola esan, hori. Ados egongo naiz Leokadiekin, voluntaritza munduan, ekimenak antolatzeko garaian nik ere bai askotan topatu naiz, eta askotan eraikunde, eta ez bakarrik eraikunde feministaldiekin. Informazio iristeko garaian nola zabaltzen dugu, ze hizkuntzetan zabaltzen dugu. Ni erderaz hitz egiten duen talde baten nolabait ordezkatzen dut. Nik euskaraz ez egiten, baina nire taldea ez du hori egiten. Eta antolatzen ditugun ekimenak, nahitet bere gana ere iristeko, eta biaik nolabait parte sentitzeko. Adibidez, feministaldiarena, ez? Antolatzen ditugu ekimenak, eta dana euskeraz jartzen dugu. Oso ondo. Eta ez dut nahi bakarrik emigranti taldea izan. Bertako emakume, hainbeste emakume daude, ez dutenak euskeraz egiten. Eta ez gea bere gana iristen. Ados nago, babestu behar dela, euskera zabaldu behar dela, eta abar. Gunai duguna da, ekimena horretan, honen publikoa dena, honia hurbiltzeko. Ez badu kartela ulertzen, ez badu WhatsAppeko zarrero horiek entzuten, ez du agertuko. Ez da egongo han. Egun nahi duguna da hori, ez? Eta askotan, gai hau aterazan, teknikariakekin, ez dakit zer, kartele egiteko garaian, behintzat, ez dakit, pare bat jarri erderaz jendia ulertzeko. Nik ere inglesez ere jarriko nuke, kanpotar batzuentzako, ez dutena ez da erdera ez da euskera ikene. Baina dana euskeraz jartzeko, bete hizkuntza dominantien printzipioz jokatzen du, ez? Bertako euskera da, nahi baduzu ulertuko duzu. Eta ez baduzu ulertzen, jungo dira, ez da egongo plan, ez da batzuk ez da saiatzen, justo honengatik. Ez? Nolabait, ekskulsio egiten du, apartatzen du ekimenetik. Eta gu nahi duguna da, parte hartzeko, han egoteko bereziki. Emakume kanpotarrak, askok daude, beak esaten du moduan interna, eta ez dakiz zer, ez gea iristen bere gana. Eta horrelako informazio zabaltzen badugu, ez gea ez da iritsiko.
pixka hortan diskriminazio moduan, ez? Ikusten dut. Eta lan munduan ere, bai, sarrerak itxita daude, euskeraz badakizu, zenbat diploma eukitzen baduzu, ze formakuntza, ze ez esperientzia, osakidetzera adibidez sartzeko medikuak badaude, profesionalak, ala beste arlotan ere bai, euskera ez badago, atean geratzen zea. Bentsat kolektibo imigrante aldetik etzaiten dut. Baina badakit, bertako ez, badaude euskera ez dakitenak, eta juten dia Euskal Herritik kanpo lan egitera. Eta gainera hitz egiten ari gara zirkulo feminista batean. Eta azkenean guk suposatzen dut zuek nik hori egiten dut, nire zirkulo handienak eta ikasi dudan zirkulo handienetan dira feminismo talde batzuetan. Ba nire herrian, nire ezakit, eta hor esklusio hori gertatzea feminismo taldeetan, eske izugarri iruditzen zait. Zeren azkenean betikoa, ez? Feminismo txurila ez dute borrokatzen, beraien gauzetan borrokatzen dute, baina gurea, guk dakigu zertan ari gara borrokatzen, ez? Emakume arrazelizatuak. Nik, adibidez, nire feminismoa ez da llegar un saldo igualitario. Da nire lenguzinak, nire arrebak, izatea lan bat, lanpostu bat. Eta ikasketak. Ez gaude, eta hor, talde horietan, feminismo taldeetan, izan behar da espazio bat nun denak berdinak. Osea, denak berdinak izan behar garenak. Eta ez gara, sentitzen gara, hori, eskluitutak talde horietetan markatu. Bai, bere agenda aldatu behar dutela, eta agenda horretan kontuan izan behar dute, beste moduk emakumeak eta beste behar batzuk ere. Ados, zuen bizipen eta errealitateetatik abiatuta ze behar edo ze zailtasun dituzuen euskal gizartean zuen bizitza garatzeko, hori ere galdetu nahiko genizueke, azkenarekin lotuta, esan duzunarekin lotuta, kasu honetan orokorrean, ez soilik euskararekin lotuta, baizik eta orokorrean ze behar eta ze zailtasun dituzuen ez zuen bizitza garatzeko euskal gizartean. Eta premia eta zailtasun horien aurrean, ze proposamen, ze eskaera dituzuen, hirukote. Alde batetik, hori, nik izan ditudan zailtasunak euskal gizarte horretan, izan di alde batetik, bizilekua edo etxebizitza bat aurkitzeko zailtasuna. Ez da, kontuan izan behar dugu baita ere euskal gizartea txuria dela eta txuritasun horrekin arrazakeria eta bestelako gauzak gaitzen direla, eta orduan beltz izateagatik nire familia zailtasunak izatea etxebizitza bat aurkitzeko adibidez, edo zailtasun administratiboak ere izan ditugu. La ley de extranjeria adibidez, gure gorputzan eta nire gorputzan eragin izan du, eta gaur egun eragin handia dauka. Beti susmagarria sentitzea, edozein lekuan begiak beti nire gainean izatea, nire mugimendua kontrolatu behar izatea, denda batetik ateratzean justifikatzea edo adieraztea ez dudala ezer hartu, eta horrelako gauzak, eta baita ere niregan jarritako itxaropenak edo ezagin nola esan, jarritako espektatibak. Nola izan diren baxuak eta egiten dudanean ahalegin minimo bat nola harritzen dira, nola egin duzu, lortu duzu. Jendea harritzen zen batxillergoa egiten ari nintzenean. Batxillergoa, zer espero zenuen? Edo horrelako gauzak, edo hau ikasten duzu, eta hau egiten duzu, eta hau. Ezke uste nuen, ze uste zenuen, edo nola, ez? Eta nola gauza guztia hauek daukaten eragina nire gorputzean, bai nire osasunean, edo bai nire ongizatean, edo lasaitasunez, edo ondo bizitzan, ez? Ez du zaizkit proposamenak. Bale, eske proposatzeko, nik proposatu nuke,
Atzerritartasun legea deuseztatzea. Bai, euskal pentsatzen dut. gizarteak borrokatu behar du migratuen pertsona, pertsona migratuak gaude gizarte honetan eta gizarte honetako partea gara. Orduan, izan beharko genituzke baldintza berdinak eta erraztasun berdinak eta aukera berdinak. Horren alde borrokatzea ez, eta la ley de extranjeriaren kontra borrokatzea ze egoera desatsegin eta larri horiek saihaztu daitezke lege hori kentzen, ez? Edo alde batetik, edo adibidez, begiratzea datuak, ze portzentaia dauden pertsona migratuak euskaltegietan, ez? Begiratzea gauza horiek. Ze hori lotuta dago ere ahalmen ekonomikoarekin edo horrelako gauzaekin, eta gure bizimoduarekin ere, edo mugimendu feminista berak esatea, bale, bultzatu nahi dugu euskara, bale, nola bultzatu dugu, nola llegatu gaitezke emakume hauetara, nola egin, bale, emakume hauei euskara ikasteko aukera ematen badiogu, nola ikasi ahalko lukete lan egin behar badute edo nola kudeatu, pues, gauza horiei erantzunak, ez? Edo zer jango dute ikasten bai, osea, guk ikasi dezakegu euskara nahi badugu, baina horregatarako gure lana utzi behar dugu, eta eske beste arazo ditugu, arazo horiek kentzea gu euskara postasunez eta postasun guztiarekin ikastu ahal izateko, Mikro jarriko dut. Gai honekin lotuta, ni damazkit urte batzuk, ez, aktivismo honetan, antirazista, islamofobo guzti horiekin, ez, nire bizitzan pertsonala gurutzatzen dien diskriminazio horien aurka iken, eta garrantzi eman behar zaio, lehenengo hitzatik, lehenengo eskutik biharrak entzuteko. Espazioak sortu behar dira, kolektibo bakoitzako ordezkariak, ala kolektibo bera, erabakitzeko ze beharrak duten gizarte honetan, migratzaile bezala, musulmana bezala, beltza bezala, bakoitza kolektibo imigranti izan arren, guztik zaku batera sartu dute, imigrazioko teknikaria konpontzen du, ia nola konpontzen du, ia zein den imigrazioko teknikaria, haber nolako kapazitate ditu hori konpontzeko, hori da kolektibo bakoitzak bihar bereziak ditu. Eta hori jakin behar, hori zehaztu behar, zerrenda egin behar, eta hau konpondu behar, ala lagundu behar. Ezin dugu ezin, zuk euskera ikasi behar duzu, hemengo izateko, integratzeko, hitzak inklusio egiteko, eta abar, zeinek erabakitzen du integraztu da nahi zen ala ez. Txuri batek, hemengoak, ala inklusiboa izateko. En plan, gai horiek, azteko ardura beti jartzen da, migratzaile den, atzerritarra den gainean. En plan, integratzeko zu zaiatu behar zea, inklusio egiteko zuk zaiatu behar zea, bertakoak eskun gainean, eseri eta itxoin behar dute. Gizarte denona da. Eta denonatian, hau eraiki behar dugu, elkar bizitza hau. Bakoitza dakienaikin, ekarri duenaikin, bertakoa dagoenaikin. Ez da bakarrik batzuen ardura eta besteak ikusi eta baloratu eta bere posizio privilegiotik egin behar dute bere lana. Orduan, esan nahi dut, emakume taldeak bezala, nik gehien bat egoten naiz ez, emakume taldeakekin, biharrak ikusi behar dira. Feminismoan bertan, feminismo ez da mota bakarra, eta ni askotan ikusi dut, bertakoak esaten dute feministeko asambladan, horrela izan behar, eta besterik ez dago. Hainbeste anitza emakume dauden gizarte honetan, eta inguruan ere bai, hori kontuan ez dira hartzen. Nik ezin dut nire borrokak, loekoadia esan duen bezala, nik jakingo dut, eta zuk ere esan duzu, nire borrokak nik jakingo dut, nola egin, zer egin. Baina hori feminista asamblada bezala zuek ere jakin behar duzue. Emakume musulmana ze beharra duen, beltza ze behar duen, latinoa, egitua, guztik daukagu gure borrokak. Eta dana hau bilduta,
egin behar du borroka feminista. Biltzen da, eta honi tituloa jarriko da borroka feminista. Ez bertako emakume txurien borroka deitzen da, eta beste guztiak bakoitza bere kabuz egiten du bere borroka. Hori aldatu behar da, eta lehenengo izkutik. Taldea egin behar du, bere ordezkatzea, bere hitza izatea, erabakiak hartzea, dana, emakume musulmana bezala, guk egon behar gehan erabakitzen eta esaten. Beltzak bere gaia egingo dute, ijituak berea. Ez txuriak jartzen dute, ez dakit, elkarteak, lekuak sortzen dute, antirasista, ez dakit zer, baina bertakoak txuriak dira. Ez immigrazio taldetik etorri behar dira, ekimenak antolatu ditugu emakume Nigeriarentzako. Eta zenbak emakume Nigeriara egonda zuen erabakitaldean? Inor. Hagu pentsatu dugu, hau ondo etorriko zaie. Bale, zure ikuspuntetik, zure etxetik, etxe berotik, lana onatik, soldatatik, agian ondo iruduko zaizu. Baina, galdetu aldiozu emakume Nigeriarari zer behar duen. Oso gutxitan egiten da. Agian, azken urte pare batean, 3-5, zerbait moitzen da arlo honetan, eta ateratzen gea, pues emakume kanpotarrak zerbait nonbait, zerbait bultzatzen aldatzeko ez, nahiaikin. Baina oso gutxitan erabakitzen da. Eta hori da oso importantea. Kolektibo bera egon behar da aurren. Manifestazio guztietan pankarta heltzen, ez atzean. Ez? Eta gizarte anitzegia ja. Uste hau askoi burura ez zaio sartzen. Eta ari dia duela 20-40 urte lehenago bezala bizitzen. Eta hau joan behar da nolabait aldatzen. Barkatu. Igual, modu praktiko batean, ere egin daiteken feminismo, hemengo feminismo txuriatik, edo feminismo hegemonikotik, gauza praktikoak, baina beharrei ez modu asistentzialista, paternalista batetik, etorriko nahi zuri laguntzea, oso ahula zarelako, ez, en plan de, bale, zer egin dezaket nik, nire feminismotik, edo emakume txuri bat izatetik, nire privilegiotatik zer egin dezaket. Gauza praktikoak. Zailtasunak jarri, nire legeak aldatu, ze azkenean, kesatzen gara ez diela integratzen, ez diela ez dakiz zer, baina nire legeak sortzen dituzte egoera hauek, nire legeak, edo nire arauak, edo nire gizarteak sortzen ditu arazo hauek. Zer egin dezakegu, zure, ez dakiz, zautzen bauzu pertsona bat, padroi bat behar duela, behar edo, ezagit, minimo batzuk izateko, osasun arreta izan ahal izateko, edo horrelako gauza minimoak guztiok izan behar ditugunak behar badu, padroi bat egin, hurbildu, horrelako gauzak egin, kontratuak egin, egoera administratiboak aldatzeko, eta horrelako gauza praktikoak nire privilegioetatik, edo kalean bazaude nire etxean logela bat daukat egon zaitezke 2 egun, hori da benetako feminismoa ez dela, diskursoan geratzen bakarrik guztiok aizpak gara, ez dakize, ez gauza praktikoetara joan, benetan entzun eta saiatu gure espazio feministak ez izatea bortitzak, zere bortizkeria ematen da espazio feministetan, kasu honetan, emakume arrazializatuetan, heltzen gara espazio feminista horietara usten dugulako erosoak eta ez dakit nola esan, seguruak direla, eta ez dira seguru, ze han ere ematen dira, ze emakumeak ere, nola esan, opresioak ere eragiten, ez dakit nola esan, opresoreak izan daitezke ere emakumeak, eta ematen dira horrelako bortizkeriak leku horietan zaindu behar ditugu espazioak, eta sortu behar ditugu etorriko direnak, sartuko direnak, erosoago egoteko, eta ez esateko por llenar un cupo nahi dugulako musulman bat, nahi dugulako hijito bat, eta neska beltza bat, eta horregatik ez gara arrazistak, oso progreak eta oso feministak, ez. Benetako lan egin behar da. Ez bakarrik kartelarena izan duzuna, izan daiteke espada de doble filo.
Bai, baina eske zertarako nahi gaituzte kartelean. Irudikatzeko benetan euskal mugimendu feministan ematen ez den gauza bat. Ez garela agenda horretan sartzen, ez gaituzela kontuan hartzen, eta bakarrik nahi gaituzte, para la fotito egiten dutena emakumeekin. Batez ere, zapiarekin, ez como, Hori, argazkirako, asko bizitu nun hori, ez? Argazkirako zapidun bat eukitzea, eta sentitzen duzu, gainera, sentitzen duzunean kontatzezukoan, ez, gaizki ulertu duzu, gu beti gaizki ulertzen dugu, noski, baina hori sentitu dut esan nun batean, hori sentitu nun, hori sentirazte egitea, hori pentsatu behar duzu, ez? Pertsona bat argazkin jartzen badet, bale, baina erabakiak hartzeko ere bai, han egongo naiz, ez? Iritsiak kontuan hartzeko ere bai, han egon behar naiz. Ez bakarrik zure argazkian, bai? Hori da pixkat, ez? Ez izateko bakarrik argazkirako. Ez, gizartian gaude, bueno, batzuntzako sortonez, besteentzako tamalez, baina horrela da gizartia, hemen gaude, eta gure iritsiak ere bai kontuan hartu beharko. Denbora aurrera doa, beste galdera bat edo pare bat gehiago egin nahiko nizkizueke, bai, geratzen zaigun tartetxo honetan, hirukote, zer eman dizu euskarak eta euskal kulturak? Ba, begira, adibidez, gure hijitu herriari hizkuntza berri bat sortu egin genuen, ez dakit ezagutzen baldin badezuten erromintxela hizkera. Erromintxela hizkera da erromanez eta euskararen fusio bat, eta ere bai, historiaren zehar zailtasun batzuk eduki dugu hizkuntzarekin euskara bezalakoa. Euskara ezin zuten hitz egiten, bestela kastigo batzuk egongo ziren edo horrelako gauzak, eta guk hijitu herria ere sentitu du hori, zeren azkenean erromanesa guri, ez ziguten pragmatika asko egin ziren gure kontraz, gure hizkuntza, gure arropaz, gure bizi moduaren kontra, ez? Eta hori da positiboena, ez? Azkenean, euskara hizkuntza berri bat eman digu, erromintzela deitzen dena, eta nik animatzen dizuet jakiteko pixka bat erromintzelari buruz, zeren azkenean oso garrantzitsua da, eta euskeraren partez, euskeraren historiaren zehar ere parte hartzen du nuestro aparecimiento, ez dakit dago super, nola esaten da? El aparecer, nuestro agertu, bai, gure agerpena, bai, gure presentzia ere Euskal Herrian historialki ere aportatu du asko. Eskerrik asko. Bai, kultura eta euskara aldetikan esango net positibo beti ez, garapen da, informazio gehiago dakizu, eta gainera beti kurioso naiz, kuskurriatzen dut ez, ze nondik nora nikoa, zegatik hau, zegatik ez, oainik hori, txapela ez dut eramaten, aurrezko ez naiz ikasi ez, dantzatzen, agian hori ere iritsiko da bere garaian zerbait egiteko kultura aldetik, baina parte hartzen dut ere bai ekimen batzuetan, hauskotasun jardualdiak egoten dira, eta noiz behinka konbidatzen diate, baina nire ipuinak, nire herriko ipuinak euskeraz kontatzera, eta hori asko ez, niretzako ere importantea da, euskera erabiltzen dut arlo kultural batean, baina niri edan zerbait gizarte honekin ez, konpartitzen. Así que, osan nahi dut, horkorrean euskera, euskal kultura, euskal historia ez, interesgarriak dira, jakiteko eta positibo baloratzen dut. Nire kasuan euskarak eman dit, nire zareak zabaltzeko aukera,
ze jende ezberdina ezagutzeko aukera, leku desberdinetan egoteko aukera, eta nolabait hori, osea, izan da tresna bat, ze azkenean, hori aipatu dugun aurretik ez, hizkuntza muga bat izaten dela normalean, baina muga hori gainditzen duzunean, beste ateak irekitzen zaizkizu, beste aukerak izaten dituzu, eta beste espazioetan eta beste arlotan egoteko ahalmena, eta hori, eta beste arlo batzuk garatzeko aukera ere. Ados, parte hartzaile hitza eman aurretik azken galdera bat egingo dizuet, nola uztartu euskara aniztasunarekin? Taranazu handik hasita. Nik esango nuke aniztasuna kontuan lehenengo lehenbailen hartu behar, ez? Eta bakoitza ekartzen duen kultura, hizkuntza, religioa eta edozein aniztasuna, gizarte honen nolabait aberastasuna bezala ikusi behar, ez? Eta puntu honetik abiatu behar euskera aurkezteko. Esan nahi dut, guk ekartzen duguna ere bai gizarte honentzako erabile dezakegu. Ez bakarrik euskera irakutsi, euskera guri eman, baina guria zer den ez da jakin. Ez dakigu agian hitz egiten duten hainbeste hizkuntza gure gizartean, gure seme alabak ere bai, etxean egiten dute hizkuntza baten eta eskolan euskeraz, ala batzuk erderaz, ez? Aberastasuna hori baloratu behar, importantzia eman behar, handik abiatu behar dugu, ez? Aberastasuna hori hau baloratuta. Gure seme alabak eskolan hitz egiten dute euskeraz, baina ez dit inoiz kontat nire seme alabak ia bere hizkuntzetan eskolan zerbait egin duten. Hala bere hizkuntzei buruz zerbait galdetu zioten. Eta ziur nago, nire seme alabak bezala, beste seme alabei ez diote ez da galdetu. Agian kolektibo handie dienei, arabiarra, ez dakit, latinoak, besteak ez, berari zerbait ez egiten dute, baina ekimenik ez dago, ez dakit, hizkuntza eguna eta aberastasuna bezala ez da ikusten hau. Ezin dugu euskera lehenengo planoan jarri, beste identitateak ahaztuz, izkutatuz, itzalan utziz. Errespetatu behar da guztik batera. Euskera nirea da, oain, gaur egun, erabiltzen dudan, tresna bat da, baina nire hizkuntza ere bai, balore berdina, ala niretzako agian personalki geixo badauka, balore emozionala niretzako asko dauka. Orduan, hau baloratu behar. Hau ere bai, parean euki behar. Bakit gizarte honien bizigia, baina hau ere guria da. Aberastasuna hau, aniztasuna hau ere bai guria da. Eta hori, beti jakin behar dugu, Leukadia etxean zer hizkuntza hitz egiten du, ez dakit bere familiaekin, ala nondik dator, ala ez dakit nire kasuan azeriz hitz egiten dugu etxen, nire seme alabak ere bai zerbait konpartitzeko eskolan hortaz, eta bakoitza bere arlotan, arlo profesionala, kulturala, eskola, ez dakit, ez? Hone importantzi eman behar zaio. Ez bakarrik euskera eta beste guztik eliminatuta. Adibidez, atzo, azaroak 16ak izan da, 2004an, plan integral bat egin zuten Euskadin, gure ijituaren herria izateko. Osea, gure eguna. Ijituaren herria eguna izanez. Eta orain dela 600 urte, gaudela hemen, eta bueno, hori lortu dugu, ez? Azkenean gure hemengo ijitu euskaldunak, gure eguna izatea eta hori ospatzea al izatea. Baina agian eskoletan hau, ere bai pixka bat bizibilitate handi bat eman behar dugu, denon eskole guztietan,
ijituak parte hartzea, beraien historia pixka bat ezagutzeko, zeren azkenean, agian zuek dauzkazute leku fisiko bat, nun etortzen zarete, ez? Baina ijituak nundik datozte. Ijituak han venido de la nada eta listo, ez? Guk daukagu gure jatorria, guk daukagu gure bandera, gure hizkera, eta hori ez da ezagutzen. Eta ijitu herriari ezagutzeko gaur egun zergaitik dago horrela, zergaitik batzuetan jarrera hau bizitzarengan hartzen du, lehenengo jakin behar da zertan pasatu du, nundik pasatu du, eta hori, eskoletan izatea gure historioa pixka bat lantzea izango zen inklusio izugarri bat, zeren azkenean el puente de la inclusión deitzen diotnik, ez? Eraiki behar dugu hori, denon artean pixka bat jakiteko nundik datoz eta gure historiaren zehar zer gertakizun dauden. Ados. Hemen utziko dugu iruditzen mazaizue mailinguruaren zati hau, eta orain aukera izango duzue parte hartzaileok, pantailaren bestaldean zaudetenak, konektatuta zuen galderak botatzeko, txataren bitartez, bertan idatzi eta hemen ahoz gora egingo ditugu. Jada batzuk animatu zarete, iruzkin batzuk jarri dituzue eta galderaren bat ere badago. Iruditzen mazaizu aurrena, iruzkin horiek irakurriko dizkizuet hirukote, batek dio, esango nuke euskaldun guztiek bizi dutela euskara zailtasun batekin edo bestekin. Gauzak horrela, emakumea izatea, beltza, etorkina edo dena delakoa euskararen edo hizkuntzarena gehitzen zaiola. Eta pertsona berdinak gehitu du edo jarri du baita ere. Argi dago, herri txikia izanik ere edo hizkuntz gutxitua izanik ere jokamolde eta pentsamolde zentristak ditugula. Gure larrutan pairatu ditugunen parekoak, itzelak azken gogoeta hauek. Eta beste batek dio, gutako bakoitza izan daiteke privilegiatu edota zapaldua aldi berean. Zapalkuntza ezberdinak gurutzatzen direla gutako bakoitzaren gorputzetan. Elkarrentzun eta elkar ulertzeko ahalegina egin behar dugu nabarmen. Eta galdera, beste pertsona batek jarri duen galdera dio. Ez dakit ongi ulertzen ari naizen, baina euskara zuen bizitzan zailtasun modura bizi duzuela iruditzen zait. Beraz, euskara ikasi zenuten oztopo horiek saihestu ahal izateko eta ez euskal gizartearekin bat egiteko? Galdetzen du. Errepikatu galdera? Bai. Ez dakit ongi ulertzen ari naizen, baina euskara zuen bizitzan zailtasun modura bizi duzuela iruditzen zait. Beraz, euskara ikasi zenuten oztopo horiek saihestu ahal izateko eta ez euskal gizartearekin bat egiteko? Nola esan, euskal gizartearekin bat egiteko zer da? Hori, ez da egin nola, integratzea izan nahi du? Edo ez da egin nola, nik uste dut, alde batetik bakoitzak ikasi ezakela hizkuntza nahi duena erazengatik, batek ikasi ezake gustatzen zaizkiolako hizkuntzak, beste batek ikasi ezake migratu duelako eta tokatzen zaiolako leku horretan bizitzea eta komunikatzeko ezinezkoa delako, beste batek edozein asuntua da, niretzat ez da bakarrik, ez dago alde batetik euskara eta euskal gizartea. Niretzat, zailtasunak euskararekin etorri dira euskal gizartetik, ez hizkuntza bakarrik dagoelako eta jazta, ez? Nola hizkuntza hori ez jakiteagatik edo hizkuntza hori menperatzagatik edo hizkuntza horrekin harremanik ez izateagatik izan dituan zailtasunak. Ez da hizkuntza bera. Osea, nik azkenean ikusten dut ez dela oztopo ez izateagaitik, ez para sobrevivir. Osea, azkenean hemen, nik jaio naiz hemen eta tokatu zait, eta horregaitik sentitzen dut euskara, zeren ni azkenean nire kuadrillarekin, nire kuadrillan ni euskaldun bat izan naiz bestak bezala, baino batzuentzako da sobrevivir.
Zeren ez baldin badakizu euskaraz, edo ez baldin bazaude integratuta edo inkluituta, ez dezu eukiko lanarik, ikastetetan harremanak izango dira supertxarrak, osea, Euskadin bizi jaio arren batzuetan dauzkagun zailtasun pilo bat, gure azalaren kolorearen gatik, gure jatorriaren gatik, gure ez dakit bizitza moduaren gatik, ba, imaginatu, hori ez da oztopo bat kentzeko gure bizitzan, baizik eta ongi bizitzeko, edo pixkat hobeto bizitzeko. Iruditzen bazaizue, badaude beste aipamen batzuk eta galdera batzuk botako dizkizuet. Horrela dio, bai, barkatu, gehitu nahi zenuten zerbait. Ezan nahi nun hori, ojala gure oztopo bakarra izan banit, hori da, bakarrik euskera. Euskera baino lehen nahiko ditugu, ez? Oztopo, beste oztopoak ere badaude euskera. Noski, euskera eta tresna bezala, zu inglesezagatik ikasten duzu. Lan hobeto eukitzea, ikasketa hobeto eukitzea, euskuntza bezala, tresna bezala ikasten dugu, ez? Erabiltzeko gure eguneko bizitzan, bidez nire kasutan guraso bezala, eskolan ulertzeko, zer da, nora dijoa gauza, ez da? Baina euskal gizarteekin bat egitea zer da? Azteko euskal gizartea ez da monokolore. Bertakoak ere bai dira, bai, bakoitza bere ama eta aitatik, eta gu etortzen garenok, kolore gehiago sartzen dugu. Azegi, termino hori erabiltzeko, uste dut beste ikuspuntetik dator, ez? Euskal gizarteekin bat egitera asmorik ez dugu. Integratzeko ez da, nik behintzat. Inklusioko ez da. Nire bizitza bizi, eta uste dut emigrante guztik bezala, pertsona, famili guztik bezala. Eta nahi dugu moduan. Eta ez dut nahi inorekin bat egin, ez, iritsiak ere bai, ezberdin auki dezakegu, baina euskal gizartea ez da monokolore, hori argi auki behar dugu uste. Puntu honetik abiatu. Eta bat ez, 1000 eta 1000 egin behar dugu euskal gizarteekin. Hauza, nire iritsia. Ados. Beste entzule batek dio, maiz bizi du Taranak errandakoaren patroi berbera euskalgintzan, alegia kupoa betetzeko ni deitzea argazkirako, emakume, nafar edo gazte gisa, dena batera bada trikupo. Orduan Taranak erranduen aldarrikapen berbera dut, argazkian bai, baina erabakiak hartzeko ere hor banago. Afera da normalki deitzen zaituena dela hain justu ere espazio horretan nolabaiteko sentsibilitatea duen pertsona, emakumea normalean. Pertsona bakarra edo bakarrenetakoa, sentsibilizatua dagoen alegia. Horrek erran nahi du aldarrikapen hori egiten diozula, preziski zerbait aldatzeko saiakera egiten ari den bakarrari. Nire kezka da, aldatzen saiatzen ari denari eskatu behartzaio noski, baina nola iritsi gehiengo horretara. Hau da, deus aldatzeko inolako saiakerarik egiten ari ez den gehiengo horrengana. Nola iritsi aldaketa egin nahi duenaren gana hori? Aldaketa egin nahi ez duen gehiengo horrengana. Berak dio, berak ere bizi duela, zu jarri duzuen adibide hori, baina hain justu eskaera hori egin dion pertsona dela nolabaiteko sentsibilizazio bat baduena, eta deitzen zaituela realitate hori ikusgai egon dadin. Baina badagoela beste jende mordoska bat inongo sentsibilitaterik ez duena. Askotan espazio hortan, erabaki hartzeko lekutan, hasierako erabaki hartzen duen lekutara ez, lehentik, sartzen zarenean, ez dira sentitzen identifikatu, arlo hortan. Ni asko, adibidez, asamblada feministara ekarri nun pare bat emakume kanpotar erderaz hitz egiten dutenak, pare bat azaldu dira eta gero ez da etorri. Ez diela sentitzen eroso, ni ere askotan sentitu nintzen ez hain eroso, en plan, juten nintzen, pixkat hori identifikatu sentitu behar gira. Jakin behar dut, ni juten dan leku hortan, nitaz ere pixkat keskatuko dira. Nire gatazkak, problemak, zaitasunak entzun nahi dute, eta ez bakarrik entzun, konponbidea bilatuko dutela nirekin. Hori da pixkat, nire ere kostatzen zait, ni naiz emakume kanpo tarrekin, ekimenak antolatzen, ez dakit deitzen eta hori, batzuen gana iristen naiz,
beste batzuk ez die nahi ez da agertu. Ez dugulako, uste dut, asko entzuten, eta konponbideak ez dugu ematen. Uste dut, hori handik dijoa gaia. Biharrak entzun behar ditugu. Ez guk ikusten dugu hau ondo etorriko zaiola, eta eman eta abar ez. Egin dut proiektua, idatzi dut, ez dakit, dirua lortu dut proiektua nolabait martxan jartzeko, baina jakin behar dugu egitan. Hori alda bere biharra. Hori alda bere gatazka, topo, ez dakit. Ez dakit ze talde buruz hitz egiten dugu, baina gutxu gora bera, uste dut, ni behintzat nire esperientziatik hori atera nun. Azken galdera batekin bukatu behar dugu, denbora gehiagorik ez daukagulako, badaude gehiago, baina honekin emango genioke amaiera. Hain justu, aipatu duzue, gune feministetan parte hartzearekin eta eroso sentitzearekin galdetzen du lagun honek. Aurreko saioetan goraipatu dute mugimendu feministan xuxurlariaren figura zabaldu izana. Estrategia horrek Euskaldunen eskubide linguistikoak inklusioarekin bateratzen dutela adierazi dute. Zer iruditzen zaizue? Ez dakin arentzako akaso esango dugu xuxurlari lana egiten dela, ez momentuko itzulpen hori egitea, bueno, aber zer iruditzen zaizu. Nire ustez, nik ondo ikusten dut xuxurlariak egotea, baina segun eta zertarako bildu garen. Parte hartu, pentsa ezazu xuxurlari batekin dagoen pertsona ezin duela benetan parte hartu. Entzuteko zerbait baldin bada bakarrik, bai. Segun eta momentua bai ulertzen dut, baina asanblada batean non parte hartu beharko dugu, non eztabaidatu behar dugu, eske ezin zara ezin zara aktibo izan, bakarrik zaudean entzuteko eta ez zaude a la misma velocidad elkarrizketan, ezin duzu parte hartu, ezin duzu, eta segun eta zertarako, esan nahi dut, zerbait gaia irekia baldin bada, adibidez, ez dakit, emakume guztiak sartzen dituela barruan, eta ez dakit zer, nik egingo nuke erderaz. Eta nahi duenak euskaraz hitz egin, eta nahi duenak erderaz egin, eta nahi duenak hori. Baina, eske bestela zaude, esan dugun bezala, entzuten, eta ez duzu benetan parte hartzen, ezin duzulako, edo ez dakit zer. Eta, pues, luzatzen naiz, baina hori zen asunto, ez dakizuek zeusten duzuten. Ni uste dut, ni gainera galdetu nion, ez? Emakume batzuk ekaren nun horrelako bileretara, hori, aktibo izateko erabakiak nolabait, ez? Gure iritsiak biltzen lekutara, galtzen naiz esan zidan neskak. Beak itzultzen du hemen, besteak ere nabaritzen dut zerbait geixo kontatzen du, nik dana ez dut ulertzen, beak zerbaitan, ez? Galtzen naiz eta parte hartzeko modurik ez dago. Guk argi ikusi behar dugu bilera honekin, ala konbokatzen dugun foro honekin, ze asmoa dugu. Emakumeak iritsiak emateko, bere, ez dakit, gaiak mai gainean jartzeko, eresago egin behar dugu prozesu hori. Eta ez da, guztik ez egiten dugu erderaz, ez da hain zaila bilerak erderaz egitea, gero bakoitzan nahi duen hizkuntzetan erantzuna eman, galderak egin, hori bai. Baina asmoak ere ikusi behar ditugu. Nora jun nahi dugu. Eta honekin lortzen dugu, nire kasutan behintzat, emakumeak berriz ez etortzera horrelako lekutara. Eta beti geratzen dira, horrelako filtroak jartzen dira, eta beti geratzen dira, bertakoak gehien bat, txuriak, euskera dakitenak, eta feminismo mota bateko jarraitzaileak nolabait esan, ez? Baina razializatutak, minoriaz, ez dakitenak, geratzen gea, ez? Hala gu antolatu behar gea gure kabuz, eta hori ez da, ez? Asmoa, ez? Horregatik, bai, betetzen dute gure hizkuntza eskubideak ez zapaltzeko, hori bai, formalki hori beteta dago, ez? Itzulpena honekin. Baina, zer lortzen dugu? Hori da galdera.
Bukaera behar den bezala eman diezaiogun, mikrofonoa irekitea, nion onaino gaurkoa, amaiera eman behar diogula, 11:30 pasatxo ditugulako, gaiak askorako ematen du, eta ikusten da, hemen ere partartzaien aldetik, asko eskertzen dizuegu, Hirukote, Palmira, Leokadia eta Arana, hemen parte hartu izana, eta zuen ikuspegia hemen partekatu izana. Eskerrik asko, guztioi, bestaldean zaudeten guztioi ere, gogoratu gaurko saio hau grabatu egingo dugula, grabatzen ari garela, eta jasoko duzuela baita ere, esteka, bideo honen esteka datozen egunotan. Eskerrik asko beraz guztioi, eta ia hurrengo astean elkar ikusten dugun hementxe. Mila esker.